Janire Igua Merino Andrearen zinegotzi kargu hartzea. Baina? Bueno, kaixo arratsaldeon, kargu hartu aurretikan legeak segaturiko aitorpena egin behar duzu, zeren hau da ezinbesteko baldintza. Zin egiten edo agintzen duzu zure kontzientzia eta ohoreagatik erregearekiko leialtasunez, zinegotzi karguaren bete beharrekoak zintzo beteko dituzula eta konstituzioa bete eta betearaziko duzula estatuko funtsezko arau legez? Bai, agintzen dut. Ongi etorri, Janire. Eta lasai. Lasai. Tanak hemen desberdinek da, baina nervioso da nahi laguntzeko dispuesto hori dena. Así que lasai poliki ongo zehatzen tema horretan. Así que ongi etorri. Eta segitu. Orduan, biharren puntuek esateo. Markau? Bai, monta. Ega, joak. Gure taldearen ongi etorria ematea baita ere, eta nire bentsat posten naiz, beste emakume bat gehitu izana, euskara ibiltzeak ere izugarrizko abantaila emango digula, politikari eta teknikariei lan asko erraztuko digulako, baita ekonomikoki ere, eta nire aldetik hori bai, apaltasun osoz, aholku txiki bat aldu zunean, Azkoitiko herria, zeure talde politikoaren aurretik jartzea, eta aurretik izan bezala, ongi etorri. Eskerrik asko. Sistematek zerbait esateko dugu. Ordu pasazko gara, biharreko puntua. Biharreko puntu, aurreko bilkurako aktaren onespena ala badagokio. Zerbait esateko, espaldi bada orduan, bozketa ingo. Aldeko botoak. Kontrako botoak. Kontrako botoak. Abstentzioa. Onartutek gelditzen da. Hirugarrengo puntua, Azkoitiko hiri antolaketako araudietako 32 sektoreko urrategi bidea plan partzialaren biharren aldaketaren behin betiko onespena. Tema hau informazio guzti eman da komisiotan eta bar, eta ez bat emate zerbait nahi txena baldin hau, eta bestela bosketa jongo da zuzen. Gu bakarrik izan die abstenioengo gala, merkatari txikixen aldeko politikatan siniste durako, elikadura buru jabetzan da ez dago iruditzen olako multinazional batek olako mesedekingo sonik gure herrisik, eta horretik abstenioengo gara. Eskerrik asko, bestebatek, zorekin. Bai, gure taldeak lehen ere esan zuen, eremu honetan zer egin genezaken herritarrak bere iritzia emateko gai egokia zela. Baina zoritxarrez, abaldagunea pasada eta orain dagoeneko badakigu zer eraikiko den. Hemen bozkatuko dena plan partziala ondo egin den ala ez da. Badirudi eginkizun honek teknikoena gehiago izan behar lukeela eta gurea, politikoena, lehen aipatutakoa. Herritarren iritziaren arabera, herritarren onurarako zer eraikiko dugun erabakitzea. Papelero arazo batzuk izan direla dirudi Aldundiarekin eta dagoeneko konpondu direla. Eta dena arau eta legeen barroan dagoela eta beraz, hauz. Eskerrik asko, bosketa ingo. Aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzioa. Onartuta gelditzen da. Bueno, punto lau bost 6 zazpi, nahiz de banaka tratau, anai pasako zo, hitze, eta beak mogitu beharrezko ikusten zuten esplikazio guztik. Ana, nahi duzu. Bueno, laugarrenakin hasiko gea. Laugarrena da 2017 ekitaldirako ordenantza fiskalen aldaketaren onespena. Bueno, esan, gukamen tokatzen zeizkun tasa eta zerga eta ordenantza hauen onarpen hontan ibili deun kriterio pixket izen dela, udaletxeko zarrerak aldeuna mantentzie, ikuste dolako errexen behar handixe daudela nun zerrikeko.
Eta orduan, pixke lehenko urtekun jarraipena die. Hemen ezangotena da, lehenko urtetik honea, egon goien aldaketak, o planteatzen aldaketak behintzet. Azteko, zaborran tazan, aurten planteatze deuna da, 3ko igoera bat. 3 hau da, bizket sustentaute, mankomunidadea ekian aportazizue, urtez urte gora dirkulako, eta estaldura maila hori mantentzien nahi deulako. Gero bestalde, ekezako bate, familia ugarixei abantaila bat ipintzezako, bastartxoko zineko zarreratan. Zarrera horrokorra 5 eurotiken laurea jeiztezako be, familia ugarixentzat, eta ikuslaren eguna edo haur zinema eta zineforunetan 3tik 2 erdire jeiztea. Gero hurrengo aldaketie, udal jabego publikoaren erabilera mugatua edo aprobetxamentu bereziagatik aplikatzen diren tazak, danak mantendu ikeie, lehengo urteko bezala, sanposantuetare mantendu ikeie. Beste aldaketa batekiana da, udal jabari publikoa okupatzeagatiko taza horren barrun fiantza bat zeuen lehen, fiantza hori lehen zeuen teknikuk erabakitzezunan arabera, eta ekiana da pixket arautu, arautu ikia, segun zelan ekian, eta ze jabari publiko, ze jabari mota dan, horren arabera ja zehaztu ikia metro karratu bakoitzeko, zenbat izen berkon fidantza horrek. Beste zea txiki batekian da baita, bide publikoa igogailuak ipinita okupatzeagatik ordaindu beharreko taza hori, lehen igogailuak bakarrik jartzezun, eta hon taza hori izangoa bate, igogailuak, elementu finkoak edo antzekoak ipintzeagatik. Horrek ustezan txune bat zauela eta hori betetzie. Beste aldaketa batekia, ibilgailuen gaineko zergan, oinarte motor elektrikuek zauden bakarriken aurreikusike 150ko baritxe eukiko zebela, eta horten proposatzeana da, motor elektrikui 150 jarri, eta motor hibriduek sartu, eta horri 150ko barixe jarri. Eta ibilgailuetan bate, familia ugarientzat, 175 arteko deskuentu bat egon leike, ugari bat egon leike, aplikaukoa, eta hori berrixe da urten jartzeana. Beste matizazio txiki batekia eraikuntza instalazio eta horren gaineko zergan, hor irizgarritasune eta bizigarritasun baldintzak hobetzeko zanien inbertzien obrak, udalien gainoken jarrike obarixe 185 arteko izen lehik ezala, baina 15.989ko foru arauek, hori 180 mugatzeu eta hori zuzentzi zen horitzeko. Ordu nose die, eta beste tazadanak mantendu ingo litzezke, eta hori da hemendiken planteatzeana aurtengo ordenantza fiskaletako. Matematek zoz esatin hau, Guk esan berra orokorri tasa zergakin ados gaudela, baina zaborran tasan igorekin ez gaudela ados. Alde batetik familie pairatzen edin egoeri ez da ona, 1/3ko igoera horrek eta gutxi suposau fakturatan familia batzuten asko suposauko. Da bestie, iruditzezagulako bide ez dela tasak igotzia, bezik eta berziklatze tasak igotzia. Da ikuste udalau immobilismun daulako gaute zaborran ingurun, da horren berdeola bidea. Estarrik asko iraitz, beste matematek. Guk zerga batekin eta tasa batekin dugu ezagoztasun handiena. Zerga etxebizitza hutsuna. Pasaren urtean Jaurlaritzatik kobratzeko zirela agertu zen diguten eta ez zenutela bidezko ikusten zerga bera 2 aldiz kobratzea. Dagoeneko badakigu ez dela beste inondik kobratu, beraz, gure ustez, urte bete galdu dugu eta diru jaso ondoren 2015 eta 2016 garen urtean gazteek etxebizitza alokatzeko diru laguntzak izan zuen arrakasta ikusi ondoren berriro ere zerga ezartzekoaren aldeko bada. Beti ere, lehengo baldintza berdinetan, bere etxeari, erabilerari ez baitio nahi eman, jabetza aldatu, saldu edo alokatzeko intentziorik ez badu agertzen, eta bakoitzak dituen salbuespen, eragozpenak ondo aztertu ondoren.
Gaur goizeko azken berriek diotenez, Arabako Foru Aldunditik ere etxe hutsien zerga 50% igotzea ahalbideratu dute. Eta tasa zaborrena. 2016ko 300.000 eurotik gorako zuloa aurre ikusten da. Eta udal gobernuak ezer gutxi aldatuko du 2017an. 3% igoko du tasa hau, baina zerbitzua ere garestitu egingo dela diote. Beraz, egingo den zuloa berdintsua izango da. Urtero, zerbitzu hau gehiago kostatzea ere moztu egin behar dela ados daude. Baina faltako diren 300.000 euro horiek nonbaitetik atera beharko ditu udalak. Nahi edo ez ordaindu beharko direlako. Beraz, herritarrak ez du jakingo diru hori nondik aterako den eta gure taldearen ustez udaletxe batek izan behar duen gardentasunaren aurka doa. Askoz ere garbiago iruditzen zaigulako, herritarrak etxera etortzen zaion fakturan begiratu batez zenbat ordaintzen duen jakitea zerbitzu hori jasotzeagatik. Eta ez tasa honetan bakarrik, guk urtero berdina defendatzen dugu. Tasa denak egunera aurreratu beharko luketela. Zerbitzu bakoitza zenbat ordaintzen dugun jakiteko eta herritarra ez engainatzeko. Badakigu politikoki ez dela neurri gustukoa, baina gure ustez askoz ere gardenagoa. Hori bai, gero norbaitek ordaintzeko zailtasuna izango balitu, ipiniko genituzke ipini beharreko hobariak. Azken finean diru kopuruak berdina izan behar baitu. Beraz, bi puntu hauek gure taldearentzat duten garrantzia medio aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko, Joaquin, beste inork, zerbait izateko. Bozketa egingo dugu, aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzioa. Laugarreko puntua onartuta geratzen. Bosgarrena, 2007 ekitaldirako ur hornikuntza, saneamendu eta azpiegituren tasan onespena. Tasa hontane, lehen urteko kriterizun jarraipena da. Bukaeran 2008ko nahi deu Gipuzkoako uraken tasa eta berdintzien, eta poliki-poliki hori egiaken. Horrek suposatzen da finkue askotixen batzeana poliki-poliki beraka dijula, baino konsumoatiken geruta geixo paguko ala. Orduan, bukaeran proposatzeana da, indan kalkulue tasa asko die, eta zenbaki asko die, baina indan kalkulue da 2008 berdinketa iriztie. Orokorrien etxetiarrentzat igoera bat dao, baina ez etxetiarrentzat jetxieri edo. Bat zerbait izateko? Tasa honetan, talde denok, ados gaude, kontsortzioak dituen tasekin bat egin behar dugula 2008an. Herritarrak urak duen garrantzia aintzat hartu dezan, uraren tasarekin, orain arte bezala, kontsumo handia zigortu nahi dugu. Eta 2017ko horrela izango dela dirudi, beraz, ados. Beste inor? Bozketa egingo dugu, aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzioa. Bosgarreko puntua onartuta geratzen da. Seigarrena, 2017 ekitaldirako Zubiaurre Elkargunea institutuko tarifen onespena. Hemene, esan tarifak mantentzie proposatzeala eta aldaketa txiki bat egongoala herritarrentzat, eta da kuotie Irullin behin Powerrien hilero pasauko bela hemendiken aurrean. Hori gestionatzen enpresatiken etorri da proposaute, eta jendei errestasunek emati edala bukaeran, eta hori proposatzea. Matematek zerbait izateko? Guk beste herriekin konparaketa bat egin ondoren, jarduera batzuetan oso prezio baxua dugula ikusi dugu, eta elkarguneko zuloa zerbait tapatu nahirik, eta alde neinean erabiltzaileak ordaintzearen alde zerbait igotzea proposatu dugu. Baina iritzi berdinekoak ez garela ikusirik, aurka bozkatuko dugu. Eta baita, esan behar, herritar denon artean ordaindu beharko dugu urtero egiten den zuloa. Baita erabiltzen ez dutenak ere.
baina erabiltzaileek prezio normal bat ordaindu ondoren. Bestela, beste herritar denen artean ordainduko baitugu erabiltzaileek ordaintzen ez dituzten prezio baxu horien kateak. Bozketa egingo dugu, aldeko botoak. Kontrakoak. Abstentzioa. Seigarrengo puntura onartuta gelditzen. Zazpigarren. Zazpigarrena, 2017 ekitaldirako taxien tarifen onespena. Hore, ezer gutxi esango, lehen gortekuk mantentzie, eta, esket, behaukin dago konbentzun araberako tazak die, tarifak die, norbait zerbait izateko. Zuzenin bozketa egingo dugu, aldeko botoak. Kontrakoak. Abstentzioa. Zazpigarren puntu onartuta izatea, eta nahi bi hitz nahiko nituzke ikia, jak lau bost da zitze zazpik txora dela, dauze berdin xamarrak ere badien. Tazan kontun da bar, batiz bat bilduk esan duna kontun egitzala egoeria familiko ekonomia aldetik. Gu gartzen joan erabaki denak alintzen geha eta hortako daude, askoitiko danai aldan esaten karia ebida honena lortzeko batzutan lortuko, beste batzutan ez. Alindu ingo eta beti egitzeu, hartzen joan erabakizekin kontun gauzoizik. Hori dana ikusik ere, hartzen joan erabakizek. Eta bestie, esatie, inmobilismo en el tema de basura, bilduk, jakin de dana nola dauden, sin komentarios, hoxe bakarrik izatizan. Eskarrik asko. Zortzearen puntua pasatzea, hautatuen ordainsari eta asistentzien araubidearen aldaketaren onespena. Honen punto berezineak izute, datorren dietik aurrea, beren dagoetan anazkoitia, euretik eguneko dedikaizue onartzie proposatzea, udaletxiko ibilaldi honetan, eta bosketa bat ingo, eta horren buruz zerbait itzen egon gezute aurretiken, itxe dugu gezute, eta gero bestela zuzenio bosketa, zerbait izateko. Esatik etzakulak izkiru itzen pertsona dedikazio osoz jardutie, baina bai horren ordainsari erabakitzeko momentun hartzen irizpide tinko batzuk izatie, danon hartin agostu izatie, eskertuko genuke. Guk galdetu genuen ea ze baldozan irizpide bat, lehen zan alkati baino eguneko 10 gutxixo, kasu honetan eguneko 5 gutxixo, da erantzune bakarrik izan zen alkatin partetik beak nahi zulako erabakizala hori. Hori ezagu iruditzen arrazoi juteko erantzun bada. Guk erabaiteko temia, nik erabaitekoa, danon hartin agostu berrekoa, eta ze ikusi daukenarek, leheno komentau izan ditan noizbaiten komisioetan, eta hau, gara publiko nola izatean, pertsona bati, eta komisio baten azalduan danok etortzea launa, intentzio honen egin eta honen amateko askoitira, usteat horren baino ezin deula eskau, eta gainetik izan lan indoken horrela baino, gutxixo ginen etortzeko. Motibo hoxedek, eguneko 10 eta 5 eta beste historia denek. Eskarrik asko. Hori ez dugu zalantzan jartzen, baina bakarrik esatie hori izentzala hasierako momentu zuek mantzuluten arrazonamenduen. Nik nahi detelako. Esplikaute da. Batzuten azkarente itzitxo guztatzuk eta beste batzuten ibiltzitxo gitzek, tik tateak etikota. Nola, bakunaute horren tema hartatik entzue zegin ahazute hola, nitzik granoi hartekota. Gu horretik esan behar, balio gotiko pertsona iruditzen zaigula. Baina, orain arte, hautatu dituzuen artean beti berdina esan diguzuen. Ordainsarietan, eudelek esaten duenaren barnean zeudetela. Eta oraingoan berriz, ez diozu jaramonik egingo. Ez da lehen aldian, eudelek esaten duena ez duzuela arrespetatzen. Beraz, dagoeneko, garbi dugu komuni denean bakarrik erabiltzen duzula ditzori. Dena den, hasieratik esan genuen bezala, denon artean adostu behar genituzke bai liberazio eta baita ordainsariak ere. Oraindik legealdia bukatzerako, naiz eta aurrengolakoa izan, 4 urte hauetan denok ikasten dugunarekin adostasuna lortuko dugun itxaropena dugu. Behingoz, talde politikoen kolorea alde batera utzi, Azkoitiko udaletxeak ondo funtzionatu dezan zenbat liberatu behar dituen eta bakoitza zela kobratu beharko lukeen erabaki, eta horrengo urtetarako eztabaida antzu hauek
ahaztuta izan behar genituzke. Guk adostasuna lortzen ez badugu, ez dugun bitartean aurka bozkatuko dugu. Beste gauza bat, eztabaidarik ezin duena egon, legeak hala agintzen baitu, oposizioak gutxienez liberatu bat izan behar duela. Herritarrei alden informazio zabalena eskaintzeko beste talderen bateko zinegotzi bat eskure izatea garrantzitsua iruditzen zaigu. Dudarik ez dugu egiten, bigarren bozka gehien lortu dituen taldekoa izan, beste zinegotziek bezala kobratu eta oposizioko beste taldeen beharretara ere egokitu beharko lukeela. Eta lehenbailen pasu hori ematea eskatzen diogu oposizioko talde nagusienari. Herriarentzat lanerako baikaude eta herriarentzat edozein laguntza gutxi baita. Tema horren buruz, aipago merde, porque hemen grabatzegan etiken, beti dano pixke luzitzea ez de cara a la galeria esatena. Ondo ikustet, baina gaur egunin talde importantenak ez egitzia liberauteko bat, behak ez delako eskau da zu bakizu ala dala. Badakizu, behak esango benoiz da zein eta nola gero daun hartin adostuko. Eta begonia galdera bat itxixo diak juridikokiko baino gizoak indea ber, euneko gosta hori pintzita bar, eudeletik kanportetzaldun o barrundon. Begonia, erantzuteko mon badin. Udal legea onartu aurretik eudelek zezkan irizpide batzuk, eta ziren irizpideak. Udal legeak beste kriterio batzuk ezarri zituen. Orduan, udal legearekin markatu ziren beste kriterio orokorrak. Kopuruari dagokionez, topeak edo gehieneko kopuruak finkatuta daude foru araudi baten bitartez. Hortxe daukazute diktamenean, ze foru araudia da, uste dut dekreto foral normatibo dela, eta bat barra 2015 da, uste dut. Eta hor markatzen dira, hain zuzen ere, zeintzuk diren korporatiboen gehieneko retribuzioak. Orduan, zentzu horretan, korporatiboen retribuzioen norma ez du eudelek jartzen, gainera ez dauka gaitasunik norma jartzeko, baizikan norma hori da dekreto foral normatibo hortan arautzen dana. Diktamenean dezute eta nik diktamen hori egiteko bere momentuan aipatu nuen eta hemen berresten dut proposatzen den kopuruak betetzen dula norma hori. Ez dela juten norma hortatik haratago. Ni ez nahi sartzen beste konsiderazio batzutan, baina ikuspuntu juridiko batetik eudelek ja ez dauka momentu honetan indarrean beste kriterio horiek bi arrazoi horiengatik, arrazoi bada udal legea argitaratu delako eta indarrean dagolako, eta beste alde batetikan eskubide hori foru aldundiei dagokielako, foru aldundiak bere legedia atera du, eta hor jartzen ditu topeak, eta tope hori ez da gainditzen. Eskerrik asko, Joaquin. Esan diken aldik. Bakarrik esan die, oindala gutxi onartuteko legala udalegia, eta taldein aztertzen egala gai hori. Eskerrik asko, Joaquin. Nik eudelen asuntu egin esan, eudolek ez dula legien finkatzen, ez da hola legin kontrazu egin izatena, bakarrik eudelek komendio batzuk edo aholku batzuk emateitula, oinarte betetzen zen dutela, eta honi ez dezula betetzen, aholkua, ez legia. Ez du aholkatzen eudelek eguneko 10 gutxia kobratzea zinegotzia, aholkatu, Barkatu, une honetan hori indargabetuta dago. Indargabetuta dago, esaten dut, nik aukera izan dut talde batean lan egiteko eudelekin, hain zuzen ere udal legea legetikan sortzen diren zalantzak eta argitzeko, eta zentzu horretan atera zen dokumentu bat, eta talde hortan argi eta garbi gelditu zen eudelek jarritako irizpideak ez zeudela indarrean momentu honetan, ezin zutelako indarrean egon, zeren batzuk inkluso ez zetozen bat udal legearekin. Eta eudeletik rekonozitu zuten irizpide horiek ez zeudela indarrean, eta alas izan.
eta bestia oposizioko zinegotzia egin, ez dizutela nik zu, ez dizutela ezan, ez da izotela, pasu emateko abitu. Hala eta guztiz, eta ez da lehenko aldizia errepikatzetena. Gure taldik, pentsazitun gauzek aurrean atia, beti alen guztiz eitiu, eta bestela ezin gehi, legin barrun sartzeko. Gure joeria izen da, eta izengoa legin barrun. Eskarrik asko. Bueno, beste zer ez baldimo zatiko alde hortantiko du, bosketa ingo du. Aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzioa. Onartuta gelditzen da. 9. puntun, berriro ere, Anak emango esku detaile dizu. 9. kreditu gehigarrien bidez, kredituak aldatzeko lau zenbakidun espedientearen onespena. Hau komitxun hitzein zan bezala, kreditu aldaketa bat proposatzea, guztire 80.845,07 biltzeie diru zaintzak erakinetik, eta hortik die 12.210 eta 50 sentimoko ikarkuen ordainsarieta eta gizarte segurantza, 1.116 eta 2 sentimo zaborbik eta mankomiadeko zerbitzuako, hemen, ziran ipini ziuen aurrekontutik eta onartu zanien, zekun kontura guinena, 1.000 euro hauen diferentziz ezagula, eta zan duen urtien zier hori jarri merko zala, eta 46.818 eta 30 sentimo kreditu galeako. Bat ematez zateko gauke? Esatik bakarrik aurreko puntu narko bozko duela, da puntuetan azkeni horren eragilean ez, emina aurko bozkoko duela. Eskerrik asko. Gure ikuspuntutik politikarioi galdetu beharrekoa zer kreditu aldaketa egin beharko lirateken da. Eta ez, egin beharkoarekin aduz gauden ala ez. Jokabide honekin ez baitugu ezer erabakitzeko ahalmenik ikusten guregan. Beraz, aurkako bozka. Ez da izartxo izpaldima, bozketa ingo dugu orduan aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentziorik ez. Abstentziorik ez. Onartuta gelditzen da, 9. puntua. 10. puntuan, aurrekontuari buruzko informazioa bakizute beti txosten bat pasatzeula eta zerbait egin zorkadatzeko interbentzio mailen da beti preste hoteila erozer dato aklaratzeko. Eta hemen, eskatzen nahi ez? Ordu pasatzea 11. puntua galderrekoak. Gu gare bat. Lehenengoe gure kezkin edula azaldu, udal gobernu honek prentzan da hauteskunde kanpainan askotan azaldu izan da enpresak etorri dila herrire, etorri dila, baina herritik enpresat badihu fondaia, eta horren ingurun haber zehoziten eratzaten jakineko genuke. Formula enpresi buruzek. Formulak kontaktu duzian odalitza honekin, eta motibu izan zen dagoen, beharrik dauzken bertasuneako ez gokenulako ez parzelaik, eta ez paglik. Eta aukeria tokosikoan, leheno alzabe zela oso zizan tokizien eta harapazalik. Ez gatxaukean soluzizioik, beha bertzen bezala denpora motxin, posibilitateak lurrik eta emateko. Datorren ginen, aizkoitiko industrialdeako lur da nahi, azkeneko momentuen espaldima zerbait gertatzen, abagizut hori asko zatetela, aurre eta atzea eta bizki gertautik. Ez dia pentsatzen egon problema egon banik, baina geldigoea lurrik gabe danak saldute geldigoea. Gelditzei 5.000 metro eta persada da interesaute eta dude iztetik eman gaula. 5.000 metro txek hartuko ditu eta geldigoea lurrik gabe. Eta egian norri segartzen, posibilitatea berrokiko alde duen, geroako lurrekin kontatzeko. Bezertuki askotan nola sobratzen, betiko problemida kanpotik ematen joan launtasunek eta tiro falti dut egin. Behakin kontatu honen da, behak gurekin garrikia, nola bertzen soluzizio eta mengo paelio egin dezgen honekin, zauzken bat altzabe aldin, bestien lasabara igurkunteko, igurkampoare bai, behakan egitzeula gildiutea bar, eta egin optau zebena
altzabe pabello hori hartzea. Guk galditu ezkio erantzun etxeu da, neako eta txarreako. Txokatzen zatena da, igual urrumo galderik izangoa, baina izte bakarrik uste aldatzie baleno zauntokirik oin dijuna eta hola egoerie askoitin enpresa mailen. Aletzen ingarexek, gaur eskaerin deguk, azaltzea gala prentsan eta ondik intergezukin, azaldu gotxutetan nahi, rekorridu bukoteko. Baina, temo zetan gaude, buru belarri, alein egiten, bakizute ez, nola nahi izatea lortzeari. Baina, zer ezein da, hori bai badak eula zer lortzen. Beste galdera bat duzu, batanak zeuzek izo zen, baina, hormolan artema hola jonda, ez dauke gure bertxon produktuek ez zauen askutiko. Gure eskutan. Bestie, aurreko pilontan juri hartu duztu da, pilontan aparte, hauteskunde kampainan bai, nagusia 80 buruzko informazio mateko. Ilontan atzaposuko mandela horren inguruko informazio eman beran duzte errexei. A ver, al pan y al vino. Komisiotan, esplikazioetanak eman da zaude. Eta aprobatzatzen uste, imagen hori propaganda bat etiko. Ez da honi informazio maten, esatezute zuen informazio mamer zauztela, galdetuti zutela eta herrizan zabaldu bere zutela eta. Eta honi ematen honin informazioa galdetzen nahi izaber herrizan zabaldu bere aldun. Herrize presentatzen honen batema baldo ez dakinak informazio hori daukena. Bildu baldaki, EAJ baldaki. Zo egoen faltako momentu maten, porque azkeneko momentutan ez gala kontatu neuki. Azkoitia bai baldaki. Baldaki du. Orduan informazio herrira jotezio. Nota bat ipiniko aldeu. Zertako, biri nahi geanak gauze lortzen nahi gean oizek ondiken ez da bat egitzeko atza esan du propietaxo horrekin. Izen bat atatzeko prentsan propietaxo horrena, dio naiz de jakin ailo berkoala moro batea, beste arreglo bat eta geure taktikak eta geure jokaerak aurretik azaldu beraldetxea behar. Boteriak, konsientik izen zaizte gauze delikau izate hila eta informatu hau merdia, baina alintza zego erzoa soluzionatzen eta bilako zau. Baina ez da izaten bum botat ala. Guzti bala ikusten. Galdera bat? Horri erantzuteko. Horri erantzun bakarrik, esan dezu hori informazio kaleratzie, zu jartzen duzte horri buruzko informazio kaleratzen lehenun, komisiotatik aparte azkeneko hietan, eta aparte prentsan, hauteskunde kampainan. Horitxo bakarrik izan zuen. Guk ez duena informao izentek eman ditun pausa duenak, porque ez dela jendena naskago ginen, hilibetik dedikaixo gu daudenak hemen. Eta orduan etio movimento bakurtza ezin diaguen. Eta atatze honin izetek, ja, irikusak honin lortu dugu. Bestela, egoetuk esplikatzen duen eroze pauso ematetu, batzuten horre eta atzea. La jendia ja, talduko ziko interesa. Zan behar ditu lortuteko. Eta azkeneako momentu arte, representazio baten guri pasado iruna esanez, beak representatzea itunak danak adoz daudenak, eta azkeneako momentu, hau horrizatu zuen batek ni atzea botatzen naiz. Hori, behin bai esanezko atzea botatzen mani hori zindiat. Ikusi gertako da, ez dela ez ginen esango. Ez ginen esango. Tema hauen, eman berdi bere prozesua eta bakoitzak ibilikoi bere estilua. Eta akabenan bere berdonanek efikazizia. Lortze alda, ez alda lortzen gauze bat hain dute ez bete o hain dute bete, berda. Gu bide hortan itxik. Uste galdera ematu bezaz oza? Itzenik hartukot. Zan, askoitea lantzen ego gehi bat iburuz bat etzeko. Hor, entrenamien jaurlaritzatien biatu zela, dokumento bat eta handi gertzen zunien entrenamien. Gehamen galdetu genuen eta dokumento hori eskabin genuen. Eta esan zegoen ez dokumento sensibilizala eta berta tortzo ikustea. Jakin egin nuen, aber zertan dan, nola dan, baina bati bat, ez da suposako luken udaletxintzat. Eusko Jaurlaritzatiken bialdu dugu zor horren zer dira. Bueno, esan desu bezala, dokumento importantia, ezin da nabili erozen diskuta. Konsejero bezala tokatzen zatzuna. Akordera ezin dizut gainea, esko negitze zuen publiziak ezin dizuzula eman, eta responsa dela konsejero galtziko. Tema hori, zaurek ezin dezu manipulatu hori bilik. Ezin dezu bilik, ezin dezu naztu, porque
Akaberan igual famosa Azkoitia lantzen interes batzun kontra, eta erraki batzuk hartuko bitzeke, posible izango bitzeke, incluso konsejero izatik garri hori legez. Baina hain gaude zai konsejo bat montatzeko, datuanak emateko, informazio guztiz emateko. Gutxi gora bera, zu bakizu temien nondi ditu. Bakizu. Eta gaina intero malmazatea ailo darlatare, jaingo zu, zertan bukatzen, Eta daun bada responsabilia subsidiaria baten bilertin zor horren arduria Azkoitia lantzenek hartu dagoela. Nik konsegu nintzen baino lehenu ez ditu hamen ematea, datuk eta barreta uste bakitzula gina zu datuk. Eta hortik aurrea, beti izateuna, eta errepiko beraz ikena zuten. Azkoitia lantzenen temie da oso delikau. Eta aurre atatzeko berkotxau launtze danak. Eta tanak esatetan hemen gaudenak eta ez gaudenak nahi. Baina guk ikusten badimau posibilea txiki bat. Hori aurre atalekela, gure indarrak hortan gaztagot jo. Ez geha biliko zehati datorren hori, nondi datorren da, beste batzuk ibilizen horrena eta epaite egitik bueltak eta danak indian. Gu horrez gazartu. Gu bioz anima egia, alenia egiten tema oso delikatu dena, eta tan alauntzi behar aurre atatzen. Eta beste jokaerek ez da gure arti. Bai, a ber, eskerrik asko nire ardurek akordaraztatik konsejero bezala, konstienten izuzena. Konsejero bezala eskakun dokumentu, ez da talde bezala eskako beno. Uka bitzita? Matizazio txiki bat, ukau, orontxa jaute zauen Dokumento bat emailez bialtzia. Eta izkini egun bertan, da diskurotu espaldi eman hau agendia lotute zaulako da, posible baldin bat zenun ama bizitatik ordu bizta etortzen mazinen disponibliko zen. Horren nahi duzen urrungun baten, nahi baldin mazo pasau, kor pasau alek eta hemen emozala. Eta hemen digertetzen zunin nortxeago ezu, Bajo monez. Asi que espetzo hemen zara dagoela, bajo llega zerre. Ez dago zerre eskutatzeko. Vale, ze diskutatzeko espaldeo, primera, ni bati bazan, esan duzun bezala, gai hau buruko min asko ematen nahi da, lan asko eragiten nahi da, eta bati bat, asko jarrai diru asko kostako zako. Eta guk bai eskakoan dukela horri, ez dala lehena hintzen denak, geho hintzen denak, geho ingo deunak, ze hor ardura hon batzu daude, ze ordaindurik ez ligueren egon ber diruk. Ordaindu berko ditu, asko jo galak, eta asko jardanak horren kargu berko. Orduan horren ardurik eskatzen dako. Bai zute zer ire eman dezuta genotek eta ez gara berriz atxaka gongo duze errepikatzeko. Entzulta dago. Beste galderari gai bat ematek? Gai oso egin? Baina bezala, hain honetan ere, zer pentsatu eman beharko lehukeen notizi bat dakarkizuet. Violentzia matxistaren esparruan, salaketa gehiago egiten dira, eta violentzia klase hau gola ez doala suposatzen badugu, ez da seinale txarra salaketa gehiago aurkeztu izana. Baina, 35 eraildako emakumetik 15 sistema publikora joana zen aurretik salaketa hartzera. Eskarrik asko, beste galdera mat, bat ematez zerbait izateko. Bueno, beste egizpaldimo, bukotu ematet, gaurko oiko. Eskarrik asko.